Aizan, Ika aridun Zumaiako plazan. Ikasizak itanoa. Miak, Ika ariditun dantzan. Aupai, aupagu, itanoa segitu. Lagunak, entzun, Ika txapeldun. Txikito, itzegintzak Ika. Horrelako esaldiek eta gehiagok hartu dituzte Zumaiako kaleak. Duela urtebete inguru saio honetan bertan hitz egin genizuen Zumaian martxan ipini zuten ekimen baten inguruan. Ekimenak herrian galtzen ari zen itanoaren jakintza, erabilera eta transmisioa bermatzea zituen helburu. Eremu ez formaletan erabiltzen den itanoaren bultzatzea kalean, etxean, aisialdian, eskolan eta eremu askotan aplikatu zitekeen, baina nondik hasi? Bada, ikastetxekin hasi ziren. Egunon, Clash. Baita zuri ere. Eginkizun batekin nator zure bana. Tira, zer da eginkizun hori? Itanaren inguruan ikertu behar duzu. Zumaiako udaleko euskara teknikari Xabier Azkuek egindako ikerketa bat abiapuntu, udaleko euskara sailean kezka sortu zen itanoaren erabileraren eta erabilera egokiaren biziraupenaren gainean. Hala, Zumaiako udala, Mintzola ahozkotasunaren zentroa eta Zumaiako ikastetxeak elkarlanean lanari ekin zioten. Lehen helburua, ikasmaterial bat sortzea, gero hori eskoletan landu eta gazteen itanoaren erabileraren sustatzean lagunduko zuena. Urtebeteren ostean, material hori sortuta dago eta aurkeztu berri dute. Lehen hezkuntza 5. eta 6. mailarako eta DBH lehenengo maila eta 2. mailarako 8 sekuentzia didaktiko edo unitate didaktiko eraiki ditugu. Eta horretaz gain, formazio saio batzuk ere eraiki dira irakasleentzat. 8 sekuentzia didaktiko sortu dituzte beraz, ikastetxeetan landuko direnak. Baina zein euskarritan? Liburu baten pentsa genezake, edo DVD edo CD-ROM batetan, baina kasu honetan ikasmaterial hori webguneeran etorri da. Arrazoi garrantzitsuenetariko bat webgune hori elikatzen jarraitzea eta egitasmoari behar adinako aldaketak gehitzen joatea da. Eta euskarri horrek horretarako bidea ematen du. Batez ere, ahozkotasunarekin lotu nahi izan degulako itanoa bera ere, horren erabilerarekin, eta webgunea ikusten gendulako horretarako euskarri erosoena eta eraginkorrena, azken batean tresna horren bitartez ikusentzunezko hainbat baliabide eta tresna sartu ditugulako, bai Zumaiako grabaketetatik jasotakoak, Euskal Herriko ahotsak egitasmotik ekarritakoak, baita ere Euskadi Irratian edo telebistetan agertutako Ikako egoera ezberdinak txertatzeko aukera ematen zigun webguneak eta hori erabili dugu. Eta bide batez ere, lehen esan dedan horri begira, ez? Formatu itxi bat edo bukatu ezan gauza badan neurrian webguneak berrikuntzarako aukera ematen digu, ez? Aldaketak egiteko, ariketak gehitzeko edo kentzeko, eta guk nola ez dugun zerbait itxia nahi, ikusten genuen webgunea tresna egokiena hori zela, ez? Webgunea erabiltzea. Alik eta testu gutxien eta sartzen, alik eta erakargarrien egiten, eta itanoa bera dan bezala, gauza alai eta bizi bat sortzen. Hori beharrezkoa ikuste genuen, gehien bat hau aurra edo gaztetxoentzat erakargarria izateko, ez? Hortaz aparte, ia da oso interesgarria iruditzen zaitela ikertzailearen irudia, berez ez talako izango gauza oso teoriko bat, aurrak benetan, edo aurrek edo gazteek zerbait egin beharko dutelako, beraiek izango diralako ikertzaile eta ondorioak aterako dituztenak. Ikasleak webgunean barrenak idatzeko eta ariketetan bideratzeko 2 karramarroren irudia sortu dute. Lehen hezkuntzako ariketetan gidari lanak egingo dituen karramarroak Clash du izena. Nik txukun joan zela esango nuke. Aldiz derrigorrezko 2. hezkuntzakoak gidatuko dituenak Karrami. Ni naiz bere zereginak hartu dituena. Ariketa mota ezberdinak izango dira, egongo dira hainbat galdera, egongo dira puzzle moduko historiak, adibidez badago ere ariketa bat euskalkien ingurukoa eta horren mapan kokatu beharrekoak. Guzti honetan material pila bat egongo da, Mintzolak sartu duen materiala, bai lokuzioak, baita linkak, baita, denbora guztian informazio asko jasoko dute, baina betire irudiaz lagunduta eta ahots edo lokuzioz lagunduta.
Webgunea irekia da, edonor sartu daiteke ariketak egin eta nondik norakoak ikustera. Ikuspegi eraikitzaile eta komunikatibo bat da oinarria. Beti ere, ez delako gura ikasleak bakarrik lan egiterik. Ezinbesteko iruditzen zitzaigun Zumaiako hiztunekin harremanetan jartzea ikaslea, eta ariketa batzuk daude bidea ematen dutenak Zumaiako hiztunekin harremanetan jartzeko, eta bestalde, Josunek aipatu bezala, euskarri desberdinak izatea nahi genitun, webgunean, entzungaiak, ikusentzunezkoa, jolasak, eta abar. Inondik inora ez dugu nahi izan webgune bateraiki gazteek bakarka lan egin dezaten. Guk ikuspegi pedagogikotik edo metodologikotik horren ezaguna dan hiruki didaktikoa hartu dugu aintzakotzat, eta nahi duguna da batez ere indartu ideia hau. Ikusten dugulako webgunea zuzenean lotura zuzenean dagoela webgunea irakaslearekin eta ikaslearekin. Egitasmoan Mintzola kaoskotasunaren zentroak eroan du gidaritza beti ere ikastetxetako irakasle talde batekin elkarlanean. Eurak baitira tokian tokiko realitatea, itanoaren tokiko formak eta ikasleendako bideragarrian diren moduak ezagutzen dituztenak. Nileen behin elkartzen ginenean, Mintzolak beraiei ekartzen zioten proposamena, eta beraiek irakurri eta egiten zituzten bai ekarpenak, iritziak eman, eta azkenen bileroiek zian une eta gune beraien proposamenak mahai gainen jartzeko eta adostasunetara iristeko. Hasiera baten esan behar da hau erronka badala, aintzindari diala, eta erronka berrik besapen ekartzen due ilusioa, baina baita urduritasunak, zalantzak, eta pixkanaka esan dezaket bidean elkar elikatzen eta garatzen jungeala, eta pixkanaka zailtasun horiek suabetu diala, nik uste konfiantza badaukatela beraiengan momentu honetan, hau aurrera ateratzeko. Eta esan behar dena da nire aldetik behintzat elkarlanian oso gusto ibili naizela nire irakasle taldiakin. Egunon, ikanura bultzatzeko kartela Aitzindari dira bai, eta honek ez duetenik, dagoeneko Azpeitian hasiak baitira ekimenarekin. Garbi daukagu ekimen hau esportatzeko ekimena dela. Nik uste Itanoaren inguruko kezka sarra dela eta zabal dabilela inguruan. Eta, antzeko kezka horiei, erantzun antzeko bat emateko modua ere uste dut badela. Zumaian eta inguruetan badira Itanoak bere-bereak dituen herriak eta hiztun komunitateak, eta uste dut gure erantzukizuna dela horri aurre egitea eta Itanoan iraupena ziurtatzea egiten dugun ona edo dala ezin dugu egon albora begira. Guk egiten espaldigu inok ez duengo eta litekena da galtzea ere. Ikasturte honetan unitatea kontrastatzen jarraituko dugu geletan eta DBH 3. eta 4. mailara eratuko dugu. Baina, hemen aipatu den bezala, Itanoaren eremua da, pixkat erabilera ez formala, lagun artekoa, konfiantzazkoa, orduan, guk hemen hasi dugun bidea, bainaiko genukela, kalera zabaldu, pixkat lagun artera, familiara, eta planteatuta daukagu hori aurrerago egiteko urratz moduan, ikusiko genduke nola gauzatzen dugun hori, baina saiatuko gera hori, hasitako bide honi jarraitzen. Aizan, Ika aridun Zumaiako plazan. Ikasizak Itanoa. Miak, Ika ariditun dantzan. Aupai, aupagu, Itanoa segitu. Lagunak, entzun, Ika txapeldun. Itxikito, itzegintzak Ika.